Lehenko eta behin, Artearen Fakultateko ordezkaria zen ezkeroz, bai Bizkaiko diputazioari, bai etxo arte antolatzen dutenei, kateri. Eskerrak ematen diguten aukerangatik guri ere, ez bakarrik guri ikaslei, guri ere nolabete gizartearekiko sortu eta edatu nahi ditugun harremanak indartzeko, ez? Eta epaikide nahi zen ezkeroz, lehenko eta behin adieraztea ze zaila den oin beste artista eta lanen artean aukeratzea bakarrik 72 azkenean. Horrek esan nahi da, utzi behar izan ginuna kanpoan, 80, ia. Are latzagoa guretzako, zeren gehienak gure ikasleak dira, eta lan bakarra ikusten dugu, baina asko eta asko esagutzen ditugu, sartu duzienetik, ze evoluzioa eduki duten, ze beste lanak dituzten, eta orduan beti pena ematen dizu. Gaur egungo artea, ze arte gaztea, emergente esaten denez, arte zitzegitea askotan komunak diren tokietara ailegatzea da, ez? Nik esan nuke, garai guztietan, eta goain gorenetan ere bai, elkartu egiten direla bi sensibilitate, artista gazten lanetan. Bata dudarik ez izan generaziokoa da, hau da, arte garaikideak eta kultura garaikideak nolabait ditun ezaugarrei begira edo horren inguruko inkietude bat azaldu adierazten nahi duena. Baina horrekin batera badago beste sensibilitate bat, are intemporalagoa eta izango zen subjektiboagoa artistarena, sortzailearena. Orduan zentzu horretan, balor intemporaleak edozein garaietako arteak eduki beharko zituztenak, ez? Emozioa, sortzeko grina eta norberaren keskak azaltzeko, komunikatzeko behar hori. Garai aldetik edo generazio aldetik oso nabarmena da, ez bakarrik artearen testuinguru guztietan, teknologia berrien, kasik egoera omnipresente, ez? Beste aldeatik baita ere gure ikasleek gero eta gehiago kultura bisuala oso aberatsa dute. Orduan, balore horiek ikusten dira, esaten dudanez, subjektiboak eta intersubjektiboak. Beste balore bat izan zitek, beste ezaugarri bat, eklektizismoa, askotan hartu egiten da modu negatiboan edo balore negatiboa bezala. Nik esan nuke aniztasun hori, hau da, ikasleek edo sortzaile gaztek erreferentzia asko erabiltzen dituzte, dudik ez izan hartzen dituzte, batez ere 20. mendeko, bai abanguardia historikoen, bai transbanguardien erreferentziak. Hor badao mitomania punto bat, esan dute artista gazten lanetan askotan ikusten da, gustatzen zaizkien artisten erreferentziak. Baina beste aldetik askotan ironia erabiliz edo ambiguidadea baita ere, nik ustez sortu nahi dituztela beste komunikazio bat ikuslearekin, ikuslea izan ez dadin elemento pasibo bat, ikusle hutsa, baita ere bere parte hartzea, bere partizipazioa bultzatu nahian.